6:30 puntu-puntua dira, eta arratsaldeon, ongi etorri Udako Euskal Unibertsitatearen izenean, ikasturte hasiera honetara etortzeagatik, eta hemen Maitik hitz egiten dugu Ane Sarasua UEUko idazkari nagusia eta Kepa Sarasola zuzendaria. Gerose, lukuka hasieran egingo dugu laburpen bat, pasadan ikasturteko laburpen bat, eta datorren ikasturterako lanildoak zeintzuk izango diren. Ondoren, entzungo dugu Ursua Iñurrieta eta Xabier Landabidea doktoreen sarrera hitzaldia. Pandemia garaian gaude eta ulertuko duzuelakoan geroxeago ez dugukiko ohiko mokadua eta hortan bukatuko da besterik gabe. Aurreko ikasturtea koronavirusak baldintzatuta bukatu genuen, eta ematen du datorren ikasturte berri hau antzekoa izango dela, agian hobexiago. Baina UEUtik azken hamarkadan online irakaskuntzaren alde egin dugun lanarengatik eta ikasgeletan jarraitutako osasun protokolo zorrotzak bete ditugulako, ondo ibili gara. Pozik gaude nola atera ditugun azken 2 urtetako emaitzak onak izan dirata. Orain Anek kontatuko digu zein dugun pasaden ikasturtean. Eskerrik asko, Kepa. Oso labur, azken finean gure sarrera ez da garrantzitsuena gaur, Uxoa eta Xabier dira, eta 5 minutu labur biltzeko 3 zertzelada nagusi, 3 ideia nagusi ez azpimarratzea gustatuko litzaigukena 21 ikasturteari dagokionez, 21 eta 22ko erronkei buruz Kepari hitza pasatzeko. 3 puntutan, 3 ideia nagusitan labur bilduko genuke zer izan da nuegun 21 ikasturtea. Bat, goi ikastegiaren bitartez irakaskuntza masterra abiatzea. Goi mailako online institutua prestakuntza, irakaskuntza eta ikerketarako ikastegia da. UPV EHUren ikastegi atxikia da. Eta UEU barnean antolatu da online unibertsitateko ikaskuntzak euskeraz ere sustatzeko helburuarekin. 2019an sortu genuen UEUren baitan goi ikastegia eta guretzat inflexio puntu bat izan zen, urrats kualitatibo bat, urte askoren emaitza eta pozik iristen ginen hori. Online ikasketak euskaraz eta online posible ziren gune bat eraikitzera, eta horren emaitza izan da 21 ikasturtean irakaskuntzaren masterraren lehen edizioa, Eibartik ikastetxe akademiko nagusian antolatu dugun goi ikastegi horietatik lehen edizioa egituratzea, euskeraz, online, UEUren ikasgela virtualaren bitartez, 3 espezialitaterekin eta 120 ikaslerekin. Guzti hau antolatzeak, datu akademikoetatik aratago, UPV-ko harremanak estutzeak harri gaitu, beste posizionamendu batean neurtzera berarekin, Eibarko udalarekiko elkarlana sendotzea, euren babesa lantzea, proiektuarekiko, beste erreferentzialtasun bat ematea Markeskoan kokatzen genuen master honi. Azken finean, Gipuzkoako kampuseko master presentzialaren modalitatea online eta euskeraz Eibartik bideratzen delako, eta irakasle propioz osatutako egitura, lantalde finko bat egituratzea, eta horrek ekarri du baliabideetan ere erakundea bere osotasunean sendotzea. Pandemiak oso agerian utzi du hezkuntza komunitatea konpetentzia digitaletan trebatzearen beharrezkotasuna. Ikasle horiek masterrean ikasle ditugunak izango dira etorkizuneko irakasleak, belaunaldi berrien etorkizuneko ikasle horien irakasleak, eta euskal gizarteak euskaraz eta online trebatuta adituko diren profesionalak behar dituztenez, baliabideak eskaintzen saiatzen gara master horretan, kompetentzia digitaletan trebatutako etorkizuneko irakasle bilakatzeko, malen aurkezpenetan eta ikusidan lanen emaitzetan ikusten da lehen promozio horretan badagoela etorkizunerako izpia eta etorkizuna hor badagoela.
Bigarren puntua, 2021 ikasturteari dagokienez da, pandemia garai horretan, masterrari be garai horretan ekin genion, online eskaintzan, gure urte osoko eskaintzan 40% batean handitu dugula ikasturtetik bestera, ez? Eta, hau posible izan da, UEUk azken urte hauetan online lerroan egindako lanari esker, ezta? Online modalitatean, irakaskuntza prozesu honetan, teknologia oso garrantzitsua da, baina pedagogia uste dugu giltzarria dela. Bertaratu ezin diren, ikasleen, behar pedagogikoi teknologiatik erantzun behar diegu eta uztarketa bat egon behar da teknologia eta pedagogia horren horra. Hau oso garbi, daukagu egun, eta urteetan garatu dugun online eredu pedagogiko eta online eskantzan dugun eta metatu dugun esperientziak, nik uste dut pandemia garaira horrela iritza garala, indargune puntu batekin, aukera bezala, ikusi dugu modalitate honi heltzea eta eurentzat indargune handi bat izan da, eta honek eragina izan du eskaintzaren, hazkuntzan eta eskaintzaren emaitzan. Eta baina izan da, eta online azpimarratuz, 3. ideia litzateke aurrez aurrekoaren presentzialitatearen beharrezkotasuna ere bai. Guk aposto handia gauza da online modalitatea, eredua, pedagogia, teknologia horri ezin diogu guko egin, eta apostu garbia da gure hildo estrategikoetan, baina aurrez aurrekoa beharrezkoa dugu. Azken aldean, lantaldean, eta inguruan, aurrezko presentzialitate horren aldeko apostua politikoa dela, ez da, gogorra izan da, pandemia garaian, edukiera kontuak, distantziak, osasun neurriak, danea izan dugu kontra, baina eutzi diogu, hainbat formatutan, ez bakarrik udak ikastaroetan, noski, baina urte osorroko eskaintzan eta jardunaldietan, bilgune eta komunitate izaera hori indartzeko erabiltzen ditugun jardunaldi eta formatuetan. Aipagarrienak aipatzeko, garaia komplikatua izan zelako, daukago lurraldea eta hizkuntza urtarriako 23an San Telmon 50 kopuru bat biltzea lortu genuen lurralde eta hizkuntza jardunaldien 5. edizioan, Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin, Kontseilua eta UEMA elkarlanean, oso komplikatua zegoen gizartea momentu horretan, hiri guztiak ia gorri zeuden, eta beste baliabide teknologiko batzun bitartez, streamingaren bitartez, BBB erabiliz eta alakoak erabiliz, lortu genuen. Apirilean, naturzientzia topaketak egin zen genituen Donostian, Eureka Zientzia Museoan, 100 pertsonatik gora, naturzientzia saia, jende gaztea, gogotzu zegoena, aurrez aurreko, egokitu ziren pandemiara, bete zituzten bete beharrekoak, lortu zuten, asteburu batez 100 pertsona naturzientziaren inguruan biltzea Donostian eta aurrez aurre. Ekainean Ikergazte, 4. edizioa, nazioarteko ikerkuntza euskaraz, erronka handia, Durango oso ondo zen, Iruñara eman genuen saltoa, Baionara eta horrela iritzi ginen ere bai, Gasteizera, Europa jauregira, eta 200 ikerlari, 5 jakintza alor, 3 egunetan, egon ginen Europa jauregian ere, ziurgabetasun handiarekin, baina egon ginen. Eta gero udako ikastaroak, jarduera akademikoaren, muina dinak bai uda garaian, eta jardunaldiak eta ikastaroak, danak presentzialki emamen genituen, ere modalitateak uztartuz, elkarlanean erakunde askorekin, eta 600 piku gorako partaideekin, ekaina uztaila horretan, ez? Apostu bat izan zen, hausarta, egia da 2020ko uztaileko orainik hausartagoa izan zela, baina aurtengoan ere presentzialitateari eusteak ere, hori nahi genuen pizkat azpimarratzea ikasturte honetan. Eta egoera horretan gaudela, zer egin nahi dugu 21-22an? 5 puntu landuko ditugu. 50. urte hurrena. 2. Goi ikastegia indartzea. 3. Euskarazko ikerkuntza lantzea. Eta 4. Hezkuntza bizibirritzeko prozesuan parte hartzea. Lehenengoa, UEUren lehenengo udako ikastaroak izan ziren 1973an. Datorren urtean izango dira 50. udako ikastaroak. Guretzat oso importantea da. Aurreko hilebetetan ospatu ditugu beste 2 efemeride importante. Inguma datu baseak 20 urte bete ditu. Eta Eibarko udalarekin bete dugu 20 urte etxe honetan. Bukatzen zen lagapen kontratua eta luzatu dugu beste 5 urtetarako.
2000 urtean, UEU hartu zuen Markeskua jauregi hau ikastetxe nagusia izateko. Eta horri esker, Udako Euskal Unibertsitatean egin zituen salto, udako ikastaroak bakarrik ematetik, urte osoko ikastaroak eman ahal izatera. Eta 20 urte horietan egin du salto handi bat, aurrez aurretiko klaseak ematetik online ikastaroak asko ematera esan dugun bezala. Hori testu inguru horretan 50. urte urrona ospatu nahi dugu pixkat bai gozatzeko egin dugunarekin, baina baita trampolin moduan erabili nahi dugun, orain kontatuko ditudan beste proiektu hauetan ere parte hartzeko eta hori bultzatzeko. Bigarren atala, adibidez, zer landu nahi dugu goi ikastegia. Goi ikastegia martxan dago. Aurten eman dugu ja irakaskuntza masterra. Baina zer gehiago egin nahi dugu? Hor ikusten ditugu, batetik, oraintxe bertan, irailean, martxan jartzen ditugu berriro irakaskuntza masterra. Eta 110 gehiago izango dira ikasleak. 132 guztira. Eta beste aldetik, urrian martxan jarriko dugu beste titulu bat, berezko titulu bat, humanitate digitalak ikasteko. Bi salto egiten ditugula ja orain, baina urrengo ikasturterako zer egin. Goi ikastegi berri hau jantxin behar dugu, landu behar dugu gehiago, eta orduan hemen dauzkagu bi helburu, bata handia eta bestea txikila. Handia da, egin behar dugula, denon artean, euskarazko online unibertsitate bat. Edozein titulazio ikasi ahal izatea euskaraz eta online. Mundu berri honetan, non online irakaskuntza hain garrantzitsua dan. Eta helburu txikia izan daiteke, master ofizial gehiago joatea gehitzen, oraingo eskaintza osatzeko. Hirugarren puntua, euskarazko ikerketa. Pixkanaka, hau aurrera teatzen ari gara, eta ja UEUn bertan planteatzen dugu ikerkuntza egin behar dugula. Horretarako lehenengo urrats bezala definitu behar dugu zer egin nahi dugun, eredu zientifiko bat UEUn bertan aplikatzeko. Bigarrena, aurten ia lortzen dugun, zientzia, teknologia eta berrikuntzako euskal ikerketa sarean agente bat bihurtzeko. Izan dugu ikergazte. Ikergazte oso elementu fuerte bada euskarazko irakaskuntza sustatzeko. Hor, aurten bildu ditugun 200 ikergazte horiek lotu behar ditugu, komunitate bat sortu behar dugu haien artean, eta haien harremanetatik sortuko dira emaitza hobeak. Unibertsitatea.net, Inguma eta Artizarra dira tresnak helburu horiek lortzeko. Beste aldetik, hori humanitate digitalen inguruan prestatzen dugu ikastaro bat, baina baita ere ikerketa planteatu nahi dugu hor. Eta badira 2 urte Euskal Wikilarien elkartearekin bekak ateatzen ditugu, honezkero 5 beka martxan jarri ditugu, eta espero dugu datorren urtean beste 2 ateratzea. Gehi, Errenteriako udalarekin ari gara montatzen HD gunea, humanitate digitalean gunea, eta elkarlan hitzarmen berezi bat sinatu dugu udalarekin hori aurrera ateatzeko. Gehi, argitaletxe bat daukagu, eta argitaletxe horretatik ateratzen ditugu aldizkari zientifikoak eta unibertsitate mailako argitalpenak. Gehi, Juan San Martín beka ateratzen dugu Eibarko udalarekin, aurten epea zabali dago eta eskatu daiteke urriaren 12 arte, aurtengo gaia da filosofia. Eta Errenteriako udalarekin ere ateratzen dugu Michelena beka. Urrengo atala, eta azkena,
aurten egin nahi duguna, da hezkuntzako biziberritze prozesuan laguntzea. Eta Baionako udako ikastaroetan, argi eta garbi ikusi izan iparraldeko agenteak, hegoaldeko agenteak sentitzen dugula hezkuntzan, euskara eta euskal kulturan urrats kualitatibo fuerte bat egin behar dela erabilera handitzeko. Eta orain dela 50 urte egin zan bezala, euskara batua sortu zan garaian egin zan bezala, 2021 batean horrelako olatu berezi bat sortu behar dugula. Planteatzen da, egin behar dela salto kualitatiboa lan eremuan, aisialdian, hezkuntzan eta hedabideetan. Gure ekarpena batez ere hezkuntza arloan etor daiteke, eta guk dauzkagun tresna guztiekin horretan parte hartu nahi dugu agente aktiboak izateko. Eta gure tresnak dira, goi ikastegia, irakaskuntza eta IKT-ak gradu ondokoa, udako eta neguko ikastaroak, EAEko irakasleen prestakuntzarako dauden deialdiak, Nafarroako gobernuan hitzartutako irakaskuntza lerroa, eta Ipar Euskal Herriko eusko ikaskuntzarekin definitu ditugun hitzaldi sorta. Kasualidades momentu honetan hitzaldi bat ematen ari da Baionan horretaz. Eta argitalpen dintzan, honetan ere erabiliko dugu, eta gero gure web zerbitzuak. Esan bezala, Inguma, Artizarra, unibertsitatea.net. Hau dira gure proiektua 2021-2022 ikasturterako, horiek guztiak aurrera eramateko karta ona dauzkagu egun. Dauzkagu gogoa, daukagu ezagutza, daukagu jarrera, badaukagu 20 laguneko lantalde izugarria, daukagu 1.200 bazkide komunitatean antolatuta eta erantzuten dutenak, baina karta guzti horiekin ere, kaste horiekin batera, behar dugu instituzio eta beste unibertsitateen laguntza ere bai. Horiekin gizarteak guregandik jaso dezakeen emaitzak asko hobeak izan daitezke. Hori aitortza eta babesa eskatzen dugu alde hortatik eta gurekin inplikatzea proiektu horretan. Hori, eskerrik asko guztiei egindako lanagatik eta jarrai dezagun auzo lanean elkarrekin. Hori da gure gaurkoa. Eta gure hitzaldia bukatuta, goazen hitzaldi inbitatura, eta gaurko gaia da humanitate digitalak, disiplinak elkarrizketan. Eta hitzaldia emango duten bi doktoreak dira, batetik Usoa Inurreta Ormeneta, Donostiakoa, 90ekoa, itzulpengintzan doktorea da bera, eta 2020tik UEUn diardu lanean, hain zuzen ere irakaskuntza masterrean irakasle talde propioan. Horrez gain, goi ikastegitik aurten ateratzen dugun humanitate digitalea aditu titulu berrian, bera da zuzendaria. Ikertzaile diardu Euskal Herriko Unibertsitatean, hitz zentroan, izataldean zehazki, itzultzaile moduan 20 liburu itzuli ditu gehienak aur literaturakoak, eta bere tesian, itzulpengintzan eta hizkuntza teknologian, aditzak automatikoki hobetu itzultzeko konbitzul datu basea sortu zuen. Gainera, Euskal itzultzaile, zuzentzaile eta interpretarien elkarteko eizieko zuzendaritza taldekoa da, eta UEUko hizkuntzalaritza saileko sailburua da, Ainara Estarronarekin batera. Eta Vale, Xabier, landabidea Urresti, Bilbotarra, 81an jaioa, ikusentzunezko komunikazioan eta administrazio eta politika zientzitan lizentziatua da, aizia eta giza potentzialean doktorea,
Deustuko Unibertsitateko Gizarte eta Giza Zientzien Fakultateko irakaslea eta Euskal Gaien Institutoko ikerlaria da. Ikerketaren alorrean komunikazioaren ekosisteman eta ingurune digitalean gertatzen ari diren aldaketak aztertzen dihardu, euskararekin eta hizkuntza gutxituekin harremanetan. UEU Miarritzen ezagutu zuen, lehen aldiz, hori ipintzen du nordan horren, ezta? Eta unibertsitateko bigarren mailan zegoela, eta arrezkeroz, UEU kide da. UEUko komunikazio saileko sailburua da, eta baita gure talderagileko kidearen 2017tik. Eta 2020tik Errenteriako Humanitate Digitalen ikerketa guneko, HD guneko koordinatzailea ere bada. Ikergazteko lehen kongresuan gizarte zientzietako saria irabazi zuen, eta, geroztik ikergazteko hurrengo edizio guztietan, ero batzorde dinamizatzailean, ero batzorde zientifikoan parte hartu du. Eskerrik asko guztioi. Plazer bat da, ohore bat da. Bion parte esaten dut, ezta? Ohore bat da, zuekin hemen egotea UEUren irekiere ekitaldi honetan. Ohore bat izan da usoarekin gaurko hizketaldi hau, hitzaldia baino hizketaldia izango da prestatu ahal izatea. Eta, hau izango da, izan genitzakeen konbertsazioen artean bat. Beste batzuk ere izan genitzakeen, ikusi duzu gure disiplinak diferenteak direla, gure lan egiteko moduak ere ezberdinak dira, gure ikuspegiak diferenteak dira, eta pentsatu duguna da, gaiari ekiteko interesgarriena behar bada horri heltzea zela. Eta, lehenengo proposamen bezala bideo bat ekarri dizuegu, zuetariko askok ezagutuko duzuen bideo bada, niri asko gustatzen zaren bideo bada, dena esplikatzen dut bideo honekin, eta, badauka giro bat, ea interesgarri iruditzen zaizuen. Printzipioz badago, ezta? Broder Ansgar? Ja. Det er deg, ja. Ja. Så bra, ok. Ja, hei du. Da fatter jeg det. Hei du. Ja. Ja, hva gjelder det? Ja, det er denne her. Ja, vil du sitte? Takk. Ja. Jaha. Ja, så jeg har ikke fått gjort noen ting hele formiddag, jeg. Ok, nei, jeg beklager at det tar tid. Altså, skjønner vi holder på å legge om til et helt nytt system, og da skal alle ha hjelp på en gang. Vet du. Ja. Så du kommer ikke inn i den, eller? Nei, den bare ligger der. Ok, har du forsøkt å åpne den? Ja, åpne den, altså hvis det hadde vært så enkelt, så hadde jeg jo ikke tilkalt helpdesk, hadde jeg vel? Nei, det er Nei. sant. Nei. Vil du ha en kopp varmt vann? Nei, da, det skal være fort gjort. Det Ja. skal vi se. Du bare gjør der. Sånn. Ja. Da er du i gang. Ja, altså så langt kom jeg også. Ok. Ikke sant? Men så stoppet det opp, og så var jeg redd for at noe av teksten skulle forsvinne, så jeg turte ikke å gå videre. Åja, ok. Nei, men du skjønner at inni her så ligger det kanskje flere hundre sider med lagret tekst. Så for å komme videre, så tar du tak i et ark på den måten her, og så liksom blar du over på neste side sånn. Da fortsetter teksten der. Jeg blar, altså. Du blar, ja. Men når jeg skal tilbake da? Ja, da bare blar du tilbake igjen. Tar tak der, og så gjør du sånn. Der, så er du tilbake til den teksten du hadde i stad. Ikke noe Ok, så den forandret. slutter der, Ja. og så fortsetter den der, ja. Ok, men når jeg skal avslutte for dagen, hva gjør jeg da? Da bare slår du sammen permene Ja? på den måten der. Sånn. Da er den lukket, der ligger alt lagret inni der. Altså, jeg risikerer ikke å miste noe av teksten her nå, Nei, altså. alt ligger lagret inni her nå. Ja. Da må du i tilfelle sette fyr på hele greia. Det er kanskje lite sannsynlig. Så. Ja, ok. Nei, men for det er noe med det at liksom, når du har holdt på med skriftruller, Ja. så tar det litt grann tid å konvertere til å bla i en bøk. Ja, ja, det er godt det, vet du. Det er greit. Ja, flott. Ja, men du, en til før du går. Jeg må bare gå gjennom en gang til. Altså, jeg åpner Ja. sånn, Ja, riktig. og så, hva du kalte det? Blar. Jeg blar, Ja, bla videre. blar, frem og tilbake. Ja. Og når, Teksten ligger der hele tiden. ja. Og når jeg er ferdig, så bare lukker jeg den. Oi. Flott. Fint det. Kjempefint. Ja, flott det.
Ja, men du, vent, ikke sant? Nå er den sånn igjen, nå får jeg ikke åpnet den. Ja, det er fra feil side. Du må åpne fra andre siden. Så det er ikke likegyldig, det, altså? Du må åpne fra den siden der. Sånn. Der. Der er den åpen. Ja vel. Har du lest manualen, eller? Manualen? Jeg skal følge med som manualen som brukerveiledning. Det er sikkert den der. Der, vet du. Å ja, den, der ja. står alt sammen. Ja, men ikke sant, der har du samme problemet. Får den ikke opp. Åpnet den. Ok, det skulle vi kanskje ha tenkt på. Txorrada handi bat da, baina sarritan gauzari komplejoenak azaltzeko bakatu. Sarritan gauzari komplejoenak azaltzeko, alako aitzakiak ondo gondaitez. Ja, så bra, ok. Ja, hei du. Bueno, batetik interesgarria iruditu zaigu, ikusi duzuela Danieraz egindako 2004ko sketch bat, 2021 batetik ikusi dugu, euskaraz irakurri duzue, ez dakit zuetariko zenbatek irakurtzen duen, entzuten duen Danieraz zuzenean ulertzeko bezala, baina aspiratziak ez ditugu guk egin, aspiratziak YouTubek egin ditu, Googleen bidez, itzulpen automatikoaren bidez. Konturatuko zineten errakuntza batzuk daudela. Momentu batean monje batek beste bat izaten dio right, eta ez da galdetu beharrean eskubidea itzultzen du, ezta? Bueno, gaude glitch momentu horietan. Teknologia existitzen da, teknologia sinestezina da gauza asko egiterako orduan, baina oraindik teknologia hori ez da perfektua. Zorionez edo zoritxarrez, oraindik Matrixek falloak aurkezten dizkigu. Eta iruditzen zait gure perspektibatik hori interesgarria dela, aukera ematen digulako pentsatzeko gertatzen ari zaigunaz, eta egiten ari garenaz. Guztiz naturalizatu gabeko ingurune teknologikoki saturatutan bizi garela, eta bigarren elementu interesgarria iruditzen zaidana bideo honetatik da, barre egiten dugula liburuak erabiltzen ez dakiten monje hauei, baina gu gara monje horiek. Eta behin eta berriro, ez bakarrik digitalizazioarekin, historian zehar, aurkitu gara harrelako ezagutzarekin eta informazioarekin daukagun harremana hankaz gora utzi duten teknologiekin. Noiz arte jarraituko dugu teknologia hauei berri deitzen? Ez dakit. Sakeleko hila ez diegu teknologia berri deitzen. Egon gara luzaro. Eta gero berri, baina ze berri txarrak edo berri onak. Eta norentzako dira berri txarrak eta berri onak. Hitzaldi honetan zehar, ikusiko duzue tentsio bat dagoela guk ere konpartitzen duguna, ez bakarrik gure artean, baizik eta gure baitan ere, izu moral eta utopismoaren artean, apokaliptismoaren eta integrazionismoaren artean. Bezarkatu egin behar dugu teknologia guzti hau, berri on bailitzan, evangelista bihurtu behar dugu, aukera teknologiko guztiena, itxu-itxuan, edo alderantziz, gorde beharko genuke distantzia kritiko bat. Bueno, zoritxarrez ez dizuegu definizio edo erantzun definitiborik emango, bai aurreratuko dizuegu paratuko garela gure definizioen alde. Eta iruditzen zaigula oso une kritikoan gaudela humanitate digitalak guretik definitzeko. Eta humanitate digital deitzen diegun eremu dinamiko, problematiko eta azeleratu honetan gure esplikazioak, gure definizioak, gure lehentasunak definitzeko. Ezta? Hori da. Eta, bueno, definizio errex bat ematearren, askotan oraindik kosta egiten zaigu humanitate digitalak zer diren esatea, baita guri ere, horretan aritzen gera noi. Baina, bueno, izenak berak dio, ezta, humanitateen eta digitalizazioaren arteko elkargunea dira, eta esan genezake bi aztergai dituztela. Batetik, digitalizazioak ze aukera eskaintzen dizkien humanitateetako disiplinei, eta bestetik, ze erronka jartzen dizkien, edo ze arazo sortzen dituen, eta ze eragin izaten ari den disiplina horietan, ez? Beraz, ikusten duzu oso alor zabala dela, humanitateetan ere, disiplina asko daudelako, baina alorrak ez du izan nahi disiplina askokoa bakarrik. Izan nahi du disiplina artekoa ere, hau da. Bultzatu nahi du disiplina hoien artean elkarlanean aritzea. Eta horregatik deitu diogu gaurko hitzaldiari humanitate digitalak disiplinak elkarrizketan, lehen Txabik ere esan duen bezala, horretan arituko garelako. Ze askotan,
akademian joera handia dugu disiplina bakoitzak bere aldetik lan egiteko, ezta? Disiplina baten barruan, ikerlariak esate baterako lan egiten dute, beraien gaiantzekoetan lan egiten duten ikerlariekin, beraien gaien inguruko jardunaldi eta kongresuetara joaten dira, beraien gaien inguruko aldizkari eta liburuak irakurtzen dituzte, eta bar, ezta? Eta zenbaitetan gertatzen zaigu elefantearen eta itxuen parabolan gertatzen dena. Zuetako batzuek ezagutuko duzuen noski parabola hori, baina kontatzen du, elefante bat iritsi dela herri batera lehenengo aldiz, eta orduan mundu guztia ari dira animalia berri horri buruz hizketan, eta orduan itxu talde batek erabaki duela elefante hori ezagutzera joatea. Joan dira itxuak, eta hasi dira hola elefantea ukitzen, eta orduan batek buztanetik heldu dio, eta esan du, soka baten antzeko zerbait da. Eta beste batek berriz, heldu dio trompatik, eta esan du, niri suge handi baten antzeko zerbait iruditzen zait. Eta hirugarren batek hankatik heldu dio, eta esan du, enbor bat. Eta laugarren batek berriz, eskua jarri du sabelaldean, eta esan du, pareta baten moduko zerbait da. Parabola hau erabiltzen da, erakusteko, azken batean, norberak aztergai bati bere perspektibatik bakarrik heltzen baldin badio, aztergaiaren zatitxo bat besterik ezin duela ezagutu, ezta? Eta horregatik jarri diogu izenburu hau, disiplinak elkarrizketan, humanitate digitalek hori gainditzeko helburua dutelako, eta guk gaur egingo duguna hori delako. Elkarrizketan arituko gara, eta orduan imaginatuko dugu, elefantea iritsi berri den herri hori Euskal Herria dela, elefantea bera humanitate digitalak direla, eta Xabita biok izango garela elefante hori aztertzen saiatzen ari diren bi itxu. Bi itxu gainera inoiz elkarrekin lan egin ez dutenak, eta lehentzuk esan bezala, lan egiteko oso modu desberdina dutenak, eta alderdi desberdinetik heltzen diotenak aztergaiari. Berak komunikazioaren esparrutik, eta nik berriz hizkuntzenetik. Orduan, saiatuko gara, elkarri eta zuei noski, geure esparrutik hizketan, eta kontatzen zer ikusten dugun aztergai horretan, eta behar bada ideiak proposatzen besteari ere. Orduan, hizkuntza teknologietatik hasita, azken urteotan hizkuntza teknologian alorrean ikaragarrizko aurrerapenak egin dira, ezta? Duela urte gutxi, iaia zientzia fikziozko ziruditen gauza batzuk gaur egun errealitate dira, eta ez hizkuntza handietan bakarrik. Euskaraz, hau da, 1 milioi bat hiztunetik beherako hizkuntza batean, guk ere askoz ere hizkuntza handiagoen pareko teknologiak dauzkagu. Eta hori, behar bada evidente xamarra da, baina giltzarria da hizkuntzaren normalizaziorako eta hiztunek sentitzeko beste hizkuntzetan ainako erreztasunak dauzkatela beraiek ere digitalki aritzeko. Gai gara, adibidetzuk matearren, ez? Gai gara, testu bat idazten ari garenean ordenagailuan, idazten ari garen hori ortografikoki zuzena den ala ez esateko. Gaur egun, aintzat ematen dugu hori horrela dela, ez? Iaia ordenagailua pizten dugu eta iruditzen zaigu hori horrela izan dela beti. Baina, pentsa, horrelako tresna txiki batek zenbateko ekarpena egiten dion hizkuntza bati, euskarazko lehenengo zuzentzaile ortografikoa sortu zenean, 1984an, Xuxen sortu zenean, Euskara Batuak oraindik oso ibilbide txikia egina zuen. Orduan, pentsa, zenbateraino lagundu duen horrek, hiztunen artean, euskaraz idazteko eta euskararen ortografia arauak hiztunen artean zabaltzeko eta arau horiek finkatzen laguntzeko, ezta? Beste adibide bat ematearren, ortografiatik arago ere, gure zalantza linguistikoak argitzeko, sarean dauzkagu, hiztegi pila bat, korpusak esaten digutenak, hitz bat ze testu ingurutan erabiltzen den, ze beste hitzekin konbinatzen den, eta bar. Kontsultaguneak daude, zuzenean galderak egiteko, estilo liburuak dauzkagu. Gauzat aurreratuagoetara jota. Gai gara, euskaraz ere, ahozko grabazio baten transkripzioak automatikoki sortzeko. Eta lehen erakutsi dugun bideoan bezala, ez? Gai gara, noski, atzerriko hizkuntzetan dauzkagun testuak
euskarara automatikoki ekartzeko. Ikusi dugu akatsak egiten dituztela, noski ez zerreta perfektua, baina bueno, gai gara horretarako guztirako. Eta azken tresna hori behar bada da, hizkuntza teknologien artean gaur egun modan dagoena edo pilpilean dagoena, ezta asko hitz egiten da itzultzaile automatikoez, bereziki azken urte gutxian ikaragarri egin dutelako kalitateak ikaragarri egin dulako gora. Ze duela 10 urte ere bagen euskararako itzultzaile automatikoak, baina kalitate aldetik ez ziren hainonak eta beraz erabilera ere etzen hainbestekoa. Baina 2018an sortu zen lehenengo euskararako lehenengo itzultzaile automatiko neuronala, hemen badaude hori garatzen parte hartu duten batzuk, modela zen, eta hortik aurrera, kalitateak hainbeste egin du gora, erabilerak ere gora egin duela nabarmen. Pentsatzen bat, itzultzaile profesionalen artean ere, gaur egun askok eguneroko lanean txertatua dutela itzultzaile automatikoa, eta beraz, testu batzuk hutsetik itzuli beharrean, itzultzaile automatikoaren bidez itzuli, eta gero itzulpen automatiko horren gainean egiten dutelan. Horri postedizioa deitzen zaio. Eta itzultzaile asko gainera pozik omen daude horrekin, esaten dutelako azkarrago egiten dela lan, gehiago itzultzeko aukera ematen duela, eta batez ere burunekea gutxitzeko aukera ematen duela. Orain arte, aukerak bakarrik aipatu ditut. Esan dugu, humanitate digitalek aukerak eta erronkak aztertzen dituztela, orain arte aukerez aritu naiz. Eta hori hor dago, ezta? Baina, txanpon honek ere izan lezake behar bada beste alde bat, eta gure ustez, nire ustez badaude, kontu batzuk behintzat tentuz jarraitu beharrekoak, ezta? Batetik dago, itzultzaileak asko kezkatzen dituen zerbait, da, ea lanbideari zerrekarriko dion horrek. Eta bestetik, euskarara etorrita ere, 3 gai aipatuko nituzke nik hemen. Kalitate aldetik, postedizioa egiten dutenak profesionalak dira. Eta orduan, pentsatzekoa da, kalitate aldetik oso maila altuko lanak lortzen direla, eta itzulpenak direla, hutsetik egiten direnean bezain onak. Baina, itzultzaile askok izaten duten irudipena da, igual kalitate aldetik berdinak dira, baina nik hutsetik itzultzen dudanean, erabiltzen ditudan moldeak, eta itzultzaile automatikoa erabiliz, erabiltzen ditudanak, ez dira berdinak. Orduan, zer ekar lezake horrek, ezta? Beti, joera baldin badugu, itzultzaile automatikoak lehenesten dituen egitura jakin batzuk erabiltzera, behar bada hizkuntzaren gehiegizko homogeneizazio batera eramango gaitu. Bueno, aztertu beharreko zerbait behintzat, bada. Beste bada, tresna horiek noski ez dituzte profesionalek bakarrik erabiltzen. Esate baterako ikasleen artean ere asko ari dira zabaltzen, ezta? Aztertu beharko litzateke nire ustez, ea ikasleen hizkuntza kompetentziari zer dakarkion horrek. Eta hirugarrenik, euskararen erabileran ere, horrek ze eragin ekar lezaken. Honenean, behar bada, gehiago sortzeko aukera emango digu, eta lehen euskaraz sortzen ez ziren testuak sortuko ditugu euskaraz, askoz ere errazagoa delako. Baina, behar bada ezain kasu honenean, beti beste hizkuntza batzuetan sortzeko joera izango dugu erraza delako euskarara itzultzea, eta batzuei zailagoa egiten zaielako. Bueno, ez dut uste momentuz gehiagik kezkatzeko arrazoirik dugunik, baina behintzat uste dut adi egon behar dugula eta kontu horiek gertutik jarraitu behar ditugula. Bai, eta usoak oso ondo azaldu duen bezala, humanitate digitalen eremuetan beti daude bi begirada, ezta? Orain arte lantzen genituen jakintza esparruak edo disiplinak edo langaiak beste modu batera aztertzeko ze aukera zabaltzen dizkigun teknologiak, eta argi dago, teknologiak aukera pila bat eskaintzen dizkigula, aukera sarritan merkeak, sarritan sarbide zabalekoak, eta hori ospatzeko moduan gaudela, ez da baita euskaratik ere. Baina nire begirada igual gehiago izango da, gehiago zer gertatzen ari zaigun, ez bakarrik teknologiaren eraginez, teknologia ez da erruduna, guk jarraitzen dugu errudun izaten, baina zer gertatzen ari zaigun disiplina hauetan, ez da? Eta, ekarri dizuet klasiko bat, ezagutuko duzue, ziur, baina Hungariar ikerlari bat da, egonda dago, Euskal Herrian, Bilbon egon zen, nortaldeak, EHUko nortaldeak onbidatuta,
Eta Andras Kornai izan da, nik dakidala lehenengoa, behin esan da oso gauza evidentea dirudiena. Eta da hizkuntzak ez direla ahoz edo hiztunetan bakarrik existitzen, edo ez direla idatziz edo liburuetan bakarrik existitzen, gure sorpresarako interneten ere existitzen direla. Eta horrek nerama oso galdera parkatuko didazu, baina oso tontoa, baina oso beharrezko bat egitera. Gaur egun kale erabilerari buruz hitz egiten dugunean, edo esaten didanean Bilboko udalak, Bilbon 3% dela kale erabilera, zertaz ari gara zehazki? Kale erabileratzat daukagu ahoz komunikatzen den bi pertsona presente fisikoki aldi berean dauzen bi pertsonaren artean egiten den ahozko komunikazio hori, edo hartzen dira kontuan Bilboko kaleetan edo Ibarrekoetan dauden bestelako erabilerak, ezta? Lehen ez dut aipatu, William Gibsonek ziberespazioa metafora asmatu zuenak, planteatzen duela, gaudela momentu batean, berak ebertsioa deitzen diona. Eta ebertsioa da olako palabro arraro bat, baina inmertsioa esaten badut denok ulertuko dugu zertaz ari garen. Nonbaiten sustantzia batean sartzea gure burua, ezta? Gibsonek zioen, pixka bat amutzen zela, ziberespazio berba erabili izanaz, espazioarekin pixka bat ataskatuta gelditu garelako. Eta pentsatu dugulako espazio erreala dagoela eta gero dagoela espazio digitala. Eta berak zioen ezetz internetek buelta eman duela eta internet sartu zaigula, saturatu duela gure errealitate material osoa. Eta zentzu horretan iruditzen zait oso interesantea, Kornaik planteatzen duena hizkuntzen bizitasun digitalaren inguruan. Eta inolako asmorik gabe zuei klase bat emateko orain, gainetik bada ere aipatu nahi nituzke. Kornaik dio hizkuntzak giza historia osoan bezala ez daudela bermatuta, haien bizirautea eta haien osasuna ez dagoela bermatuta, eta gainera haien desagertzea azeleratu egingo dela digitalizazioaren ondorioz. Alde ona da, nahiko ondo kokatuta gaudela, erlatiboki. Tokatzen zaiguna baino hobeto, behar bada, aberatsak garelako edo euskalo zergaitik. Baina berak aipatzen zuen, 4 maila orokor aipatu ditzakegula. Lehenengo mailan, thriving edo oparoan, erabilera digital zabala legoke. Bai lehen hizkuntza eta bai atzerriko hizkuntza bezala. Ingelesari gertatzen zaioen bezala. Internetera sartzen zara eta ez dago arazorik interneten ingelesezko edo zeri buruzko konbertsazioak aurkitzeko. Baita ere, aipatzen zuen, sistema eragile mailan sostengua daukate hizkuntza hauek, bai Microsoft, bai Apple, bai Linux banaketetan. Karo, maila oparoan ez daude guztiak, ez daude gehienak, daude batzuk. Bigarren mailan, maila bizian, 10 hizkuntza duten hiztunek komunikatzeko darabilte hizkuntza digitalki. Sostengu teknologikoa daukate, zuzentzaileak, Wikipedia, Biblia, Xuxen. Baina bigarren hizkuntza bezala daukatenek ez dute erabiliko eta ez daukate sistema eragile mailako sostengurik. Hirugarren mailakoa, heritage edo ondarezkoa, litzateke ahozkotasunik gabeko, baina baliabide digital aberatsak duten hizkuntzak. Nolabait museo hizkuntza edo museo digitalera pasatu diren hizkuntza digitalki, zelan esango genuke, museorako pieza bihurtutakoak. Ondarezko hizkuntza daukaten arazoa da, zailtasun handia daukatela gora egiteko, muga hori lortzen dutela. Eta azkenik, 4. maila batean, eta gure perspektibatik zaila dirudien arren horrela pentsatzea hauek dira munduko hizkuntza gehienak, still edo isilean dauden hizkuntzak leudeke. Jarduera digitalik gabeko hizkuntzak. Munduko hizkuntzen gehiengoa zela, zioen 2013an Kornaik. Gibsonek proposatzen zion, Kornairi optimistegia izan zela. Eta gehiago zabalduko dela still territory deitzen zion hori. Konzentratuz joango direla bizitasun digitalean eta osasun digitalean nolabaiteko astensio digital bat bizi izan duten hizkuntzak eta beste guztiok festatik kanpo geldituko garela. Eta Gibsonek planteatzen zuen 3 azpimaila geldituko direla hor. Batzuk ernatzezko egoera batean,
elkarrizketa pribatutan gertatzen direnak, baina kanpotik ezin direnak behatu, sakeleko testuen edo txaten bidez egiten dena. Gero leudeke eskutuzkoak, garapen digitalerako baldintza objektiboak egon daitezkeenak, baina ez daukatenak erabilerarik, eta guztiz isilak edo full still, hau bai kondenatuta, mundu digital batean atzera gelditzera. Nire asmo honekin ez da zuei ikuspegi panoramiko apokaliptiko bat jartzea, baizik eta mahai gainean jartzea teknologiak bere horretan ez duela euskararen etorkizuna konponduko, eta ez gaudela duela 50 urte baino egoera errezago batean. Eta beste adibide bat jartzearren, eta hemen diskutitu dezakezue gurekin edo nirekin, niri iruditzen zait, kazetaritzarekin gertatu denak, edo kazetaritzarekin gertatzen ari zaigunak, balio aldigula behar bada tentuz jokatzeko teknologiarekiko ditugun diskurtsoetan, inkluso humanitate digitalekin jartzen ari garen esperantza horietan. Zorionez, banaiz nahikoa zaharra gogoratzeko internetek ezagutzaren demokratizazioa, ez dakit, giza sorkuntzara sarbide unibertsala eta beste mila gauzak ekarriko zituela. Eta gero lagun kazetariekin hitz egiten duzunean, badirudi egoera ez dela hain ona. Eta orduan gaur proposatu nahi nizuena zen, eta benetan ez da nire asmoa zuek deprimitzea, kazetaritza planteatzea gure meategiko kanario bat izango balitz bezala. Hau da, kazetaritzari gertatu zaizkion gauza asko, agian gertatuko zaizkio hezkuntzari. Eta agian gertatuko zaizkio beste giza esparru batzuei. Pere Maldonadori aurrekoan irakurtzen dion berrian, eta irakurtzen ninduan enean nik ezetz esaten nion, berak ez ziren entzuten, nik ezetz esaten nion, berak esaten zuen infosaturazioaren gizartean bizi garela. Eta hainbeste kausa, hainbeste mezu, hainbeste informazioaren aurrean, gelditzen zaigun bakarra dela itxurakerian mugitzea eta nor bere zilborrari begira gordetzea. Ni ez dengoen ados, batez ere, Pere Maldonado baino gazteagoa naizenez tokatzen zaidalako beste baikortasun bat erakustea, ezta? Baina uste dut baduela arrazoi punto bat. Eta ikusten ari garela nola arrazionalitate eta ilustrazio berri baten promesaren ordez egi ostea, emozionalitatea, prekaritatea, oihartzun kobak, gorroto eta bestelako diskurtsoen gaientzea, eta, por supuesto, beti bezala alako aldaketa teknologiko azeleratuen kasuan, orain arte ulertu ditugun lanbide eta negozio eredu tradizional askoren amaiera. Niri bai iruditzen zaidana da, ez dakit kazetaritzari zer gertatuko zaion, ez dakit euskarazko kazetaritzari zer gertatuko zaion, eta ez dakit ze punturaino lekzioak ikasi ditzakegun gure kanario honetatik, bai iruditzen zait paperaren krisiaz hitz egin zela asko, jarraitzen dugula hitz egiten, ez dakit nahiko hitz egiten ari garen arretaren krisiaren inguruan. Irakaskide asko kejatzen zaizkit, kejatzen gara gure artean, ikasleen arreta faltaren inguruan, baina uste denok dakigula beste zerbait gertatzen ari zaigula hemen. Eta arreta transformatzen ari zaigula, dugu transformatzen ari garela gure arreta moduak. Ez daukat erantzun definitiborik, baina bai iruditzen zait gaudela momentu batean erantzunkizuna hartu eta bai norbanako eta bai kolektibo bezala eta bai komunitate linguistiko eta bai herri bezala ere agentzia berreskuratzeko. Iruditzen zait determinismo teknologikoa lamia kantuak direla, simplistak gainera, ez dut uste urrun eramango gaituztenik, eta askoz interesgarriago iruditzen zait gure anomaliei erreparatzea eta ikastea gertatu zaizkigun gauzetaz aurre hartzeko gerta daitezken beste zenbait gauzaren aurrean. Google eta hezkuntza, itzulpen automatikoa eta itzultzaileak, entziklopedia, debaldeko entzikopediak, interesgarria da bizitugun garai hau aldeko eta kontrako iritziak aurkitu ditzakegulako leku askotan, ezta? Eta hor utziko dizute pilota, ez dakit. Bai,
Niri horra bereziki interesgarria iruditzen zait, hizkuntza teknologietatik begiratuta infosaturazioaz esan duzuna, beste batzuek infoxikazio ere deitzen diete, eta humanitate digitalen barruan badagoelako informazio anabasa horretan bizirauteko tresnak eta baliabideak eskaintzeko nahi bat ere, ezta? Eta horretarako badaude zenbait azpiegitura, nazioartean, bi ezagunenak dira, seguruenik, Clarín eta Daria. Pitin bat ikuspegi diferentetik begiratzen diotenak humanitate digitalen gaiari, Clarínek batez ere hizkuntza teknologietatik eta Dariak beste alor batzuetatik, artetik eta horrela gehiago, baina biek dute helburu bera, eta da humanitateetan aritzen direnei edo aritu nahi dutenei tresna digitalak eta baliabide digitalak eskaintzea euren lana hobetzeko. Eta hor askotariko tresnak sartzen dira. Esate baterako, jo dezagun historialari batek ikertu nahi duela gertakari historiko jakin baten inguruan, ezta? Eta orduan bildu dituela gertakari historiko horren inguruan idatzi diren testu pila bat, azpiegitura hauetan helburua da behintzat tresnak eskaintzea, bildu dituen testu horiek guztiak erantolatuan jasotzeko, korpus, ondo egituratutako korpus bat sortzeko, eta gero hortik informazioa ahalik eta errazen ateratzeko, ezta? Beste adibide bat, komunikazioan dabilen norbaiti behar bada interesgarria irudituko zaiona, edo soziologoren bati edo. Esate baterako, aztertu nahi baldin bada sare sozialetan zer esaten den, azpiegitura hauetan, behar bada, aurkituko ditu tresnak, lagunduko diotenak Twitterretik txioak automatikoki ateratzen, eta gero txio hoien artean azterketak modu herri automatikoan egiten edo. Eta noski, lortzen den informazio hori guztia, modu erakusgarriago batean edo bistaratzen. Eta Euskal Herrian ere, hasiak gara plataforma horietan edo azpiegitura horietan parte hartzen. Pauso batzuk aipatzearren, 2016an EHUko isa ikerketa taldeak isa Clarín K zentroa sortu zuen. Clarínen barruan hainbat zentro daude eta zentro horien artean hainbat mota, eta K zentroak dira jakintza zabaltzeko helburua dutenak edo. Isa Clarínek euskarazko tresna batzuk eta gizarteratzen ditu. 2020an Intel sarea ere sortu zen, hori Espainiako Zientzia eta Berrikuntzarako Ministerioak bultzatuta, baina lidergoa edo pixkat koordinazio lanak eta EHUko hitz zentroak egiten ditu. Eta parte hartzen dute Kataluniako unibertsitate batzuek, Galiziako batzuek, UNEDek eta bar. Eta helburua hori da, azpiegiturei indarra ematea, azpiegiturak garatzen jarraitzea. Eta gero, hirugarren pauso bat, aipatuko nuke, Claria Eus, Claria da, Clarín eta Dariaren, bien artetik sortu den beste azpiegitura mota bat, eta euskarazko azpiegitura propioa sortzeko bidean gaude, bai? Isa ikerketa taldeak bultzatuta, baina helburua da beste erakunde eta elkarte askorekin batera egitea bidea. Eta horretarako lantegi bat antolatzea da asmoa, urtea amaitu aurretik, ikusteko disiplina askotako jendearekin batera, ea disiplina bakoitzean ze behar dauden, ze nahi dauden edo zer eskain dezakeen bakoitzak. Eta honek, nire ustez behintzat, pauso kualitatibo haundia ekarriko luke, eta zuk esaten zenuenarekin lotuta, gaiari geuretik heltzeko aukera, geure beharretatik abiatuta. Eta bai, eta zentzu horretan, eta da pixka bat hitzaldi honen oinarrian Uxo eta biok pentsatzen hasi ginean oinarrian zegoen mezua. Karo, errealitate teknologikoki saturatu honetan, digitalizazio azkor eta sarkor eta azeleratu eta azelerante honetan, paradigma aldaketak izango dira anitzak eta izango dira gainera etengabeak. Ezin dugu jakin norarte aldatuko den euskal hizkuntzalaritza, baina ematen du aldatuko dela asko. Eta beste esparruak ere bai. Konputazio gaitasuna printzipioz
hasi egingo da, eta posible izango da ez bakarrik datu gehiago manejatzea, baizik eta askotariko izaera diferentedun datuak manejatzea. Nik gogoratzen dut tesia egiten ari nintzenean, pentsa ezina zela transkribapenak euskeraz egiten zituen software bat existitzea, eta gaur egun badago, ezta? Ez dut uste, aulestian egin dituen lan batzuk, ez dut uste lortuko zuenik, gaur egun transkribatzea, baina agian etorkizunean bai. Eta orduan, nire iruditzen zait, ez dakit, inprenta mekanikoa asmatu genuenean bezala, neurri batean, testu idatziaren izaera bera ere aldatu egin zela, ezta? Aldez aurretik bagenuen testu idatzia, baina mekanikoki kopia asko ateratzeko gaitasun teknologikoa eta gaitasun industriala zabaldu zen enean, ez bakarrik testu idatziaren, baizik eta irakurketaren izaera bera ere neurri batean aldatu egin zen. Eta uste du jarraituko duela gertatzen. Jarraituko du gertatzen eta giza sorkuntzaren, ezagutzaren, kulturaren eta gizartearen esan nahiak herritasuna edo euskararen esan nahia bera ere nik uste dut transformatzen joango direla. Eta orain nik uste dut aukera bakarra daukagula, eta da disiplinarteko tasunetik hitz egitea elkarrekin. Ze fenomenoa azkarregi aldatzen da, konplejo egia da, eta gainera hurbiletik eragiten digu. Orduan, ez da bakarrik elefante bat daukagula eta itxu gaudela, ezke elefante ez da geldirik egongo, gelan, ez da? Eta behar bada, hurrengo aldiz ikusten dugunean, ez da elefante bat bakarrik izango, jirafa ere izango da, ez da? Orduan, nik uste dut, batetik, determinismo teknologikoari benetan muzin egin behar diogula, aktiboki muzin egin, akademikoki honestitate intelektual batetatik uko egin, simplekeria horiei, eta gurera ekarri. Asumitu, berrikuntza teknologikoak, sozioteknologikoak gertatzen jarraituko dutela, eta bere horretan inprenta asmatzeak eleberria ekarri ez zuen bezala, ezin dugula eleberria esplikatu inprentarik gabe, ezta? Orduan, hizkuntza prozesatzeko tresnen sorrerak eta garapenak bere horretan ez dio zerumuga berri bat zabaltzen euskarari. Bai zabaltzen diguna da aukera guri zerumuga berriak bilatzeko euskararentzat, ezta? Orduan, nik planteatuko nukena da, eta badakit oso modan dagoela, eta lehen ere ez dakit zebileretan aipatu den, ezta? Ekosistema, orain dena da ekosistema. Sistema eta ekosistema digital berrietan, benetan serioski planteatza teknologiaren garapena ezin dela bereiztu teknologiaren erabileretatik. Eta orduan, teknologiaren erabilerak gure esku daudenez, neurri handi batean, agentzia hori asumitu behar dugula, eta zorionez edo zoritxarrez, etorkizuna oraindik idazteko dagoela. Eta ez dagoela, Googleen esku edo Googleen esku bakarrik. Orduan, nik uste dut beharko ditugula disiplinarteko lan molde gehiago, ikuspegi zabalagoak, espezialistak beharko ditugu, baina ziurrezki generalistak ere beharko ditugu, eta lan modu berriak eta malguagoak ziurrenez beharko ditugu. Eta nik uste dut, eta hor sentitzen dut, zerita zaudeten honentzako dei zuzen bat da, nik uste dut hor akademiak erantzunkizun handia duela. Akademiak erantzunkizun handia du, eta UEUk nik uste dut erantzunkizun handia duela. Uste dut UEU asmatzen ari dela gauza askotan, sorte handiz kasu batzuetan, eta jende bikaina dagoelako beste kasu gehienetan, baina gauza gehiago egin behar dira, eta nik uste dut ezin zaiola UEUri bakarrik utzi, ezin zaio inori bakarrik utzi. Gertatuko diren gauza asko, oraindik ez ditugulako imaginatzen ere, ezta? Bai, hasierako irudi dira bueltatuta, azten batean elefante oso handi bat aztertzen saiatzen ari garelako, eta itxu askoren arteko lankidetza eta lana beharko dugulako, ezta? Eta UEUren ikasturte hasierako ekitaldian gaudenez, ezin dugu aipatu gabe utzi UEUk honetan ze ekarpen egin duen eta egiten ari den. UEU zerbait baldin bada, askotan esaten da, sarea dela, ezta? Euskaraz aritzen diren aditu eta profesionalen arteko sarea dela, eta saretzeko helburu horrekin sortzen ditu jardunaldiak, ikastaroak, gradu ondokoak, humanitate digitalen alorrean zehazki,
Bi jardunaldi antolatu ditu orain arte gaiaren inguruan, 3. bat ere bidean da, eta lehen Kepak eta Anek esan duten bezala, aurten graduondoko berri bat ere eskainiko dugu, humanitate digitalak aukera berriak ikertzen du izena, eta behin da berriz aipatzen ari garen diziplina artekotasun hori, graduondokoak muinean daukan zerbait da, ez bakarrik gaitegian, baizik eta lantaldean ere bai. Espero dugu ikasleen artean ere egongo dela, baina behintzat irakasleon artean badago, ze ertz askotatik gatoz, hizkuntzalaritzatik, filosofiatik, informatikatik, komunikaziotik, eta bar. Bai, da, neurri horretan, privilegio da humanitate digitalak aukera berriak ikertzen, graduondo existitzea, lantalde bat gainera ikasle profil oso diferentetakoak, eta privilegio bat da informatikari, filosofo, itzultzaile, komunikologo, sarritan elkar ulertzen ez dugun jentearen artean hitz egitea gaur egungo erronkez. Nik uste dut bezarkatu behar dugula, une singular hori asumitu behar dugula eta bezarkatu egin behar dugula, ez dakigu teknologiak berri txarrak edonak ekarriko dizkigun, ziurrenez denetarik, baina aukera hori diferenten artean datozkigun erronkei aurre egiteko hori privilegio bada. Eta gero adibidez, humanitate digitalak ikertzeko sustatzeko sariak, Euskal Wikilarien elkartea eta euren artean sustatu diren 5 proiektuak, ni esperantzaz betetzen naute. Larramendi eta autoridades hiztegiak Wikidatara, entitate erausketa saretik, ikusentzunezko eduki pedagogiko libreen esplorazio ikerketa, emartistak, emakume artisten katalogazio proiektua, matematika eta txikipedia. Erdiak ez dakit ez da zertaz ari diren, baina baina saltzen didatela, zentzu guztia daukate. Eta zentzu berean, HD gunea, Errenteriako humanitate digitalen ikerketa gunea, pixka bat hori da. Aurten posthumanismoari buruz hitz egin nahi dugu, eta planteatu nahi dugu, adibidez, gaur bezalako jardunaldi fisiko hauek oso ondo egon direla, baina agian jada ez direla nahikoa. Eta agian beste formato batzuk pentsatu behar ditugula, inkluso pandemia ahazten dugunerako ere. Orduan, saiatu nahi ditugu formato postfisiko ditu diogu, edo ez efimeroak, eta baita ere nahi dugu akademiatik ez irten, baina akademian gelditu baino, artistekin ere lan egin, eskuak zikinduz, pentsatzeko eskuekin ere bai, ez da beste modu bat da. Eta nik hori azpimarratuko nuke. UEU nire ustez oso lan ona egiten ari dela, oso momentu interesantea bizi dugu, nik uste dut Euskal Herriko momenturik interesantenetariko bat datorkigula gainera, eta plazer bat izaten ari dela. Nik ez dut ezer gehitzeko. Eskerrik asko. Bueno, hemen gu ibili gara gure perlada kontatzen, baina igual zuen artean ere seguru badituzuela zuen ideiak, aritzen zeratela erabatera edo bestela olako gauzetan, eta igual zuetako norbaitek ere zerbait komentatu nahi baldin badu, guk pozik entzungo dugu. Listo. Eskerrik asko. Bueno,